Eta gero kantzatzea zan, edo, bueno, pentsatzen don, hau amaitu don, eta berriz eda itzultzea. Bai. Bueno, zubertu zoan semilikia. Eta esan ez Alberto. Alberto ikia. Zubertu zoan hori, eta esan ez zoan. Oin arte, ama maigonda Albertoaz. Mongo txan bierleko bat eta itzela. Baina, esan ez zoan, ama makaguntu badau, Alberto kaguntu badau, nube banoia. Eta mairekin utzen, ama, etxera noia, eta torri. Baina betiko, eta bai, hori zen. Etorri nintzen, eta fenomeno. Maria Jose zuen, eskondu zuen zerien, Belgikan, ez berrezi, baina, bueno, Belgikan nuela ezaututen mutile, eta oso ondo. Egin nahi zuen, nik bentsatu bat, honen nahi nabena. Eta etorri, eta apurtu nahi zuen, relazioi, izetan nahi. Baina jentik, etorri ikiata. Hombre, Maritera inbeste denboran ikusi behar egitazatzen. Ze gente, hau zuzueke, beti binin oso aparir da oine, de repente, sartu amaz, da antxe, fenomeno. Gogoi urte behar, eta zenbat kontutuzta. Da posik, benetan esantua nik oine, gura zuereta, problema bat gaitu. Amama, gura bat, hiru eta, ez, 95, zer du, laro eta amabosturte. Laro eta amabosturtaz, izuen. Minipari, eze barik eta erretiro barik. Osea, egun bateo kono bera eta entxegun batzuk pasan zuen da, jazta. Baina posik zerre bat. Nire posik, nire ama posik ikusi ezkero. Zer beti egiten doa zen gura matadrik, piki, bierren gengozenien, aizten zer, badari nor, abixure, azarratut beti, bierren negitzagiak. Da amalabak geza. Pike batzuk itzelak, ez zuan ez pasetan, baina pike batzuk itzelak. Eta gero, fenomenal. Oso ondo. Da orduzik ezin nintzen, rekonciliarme, zelan ezatokorik euskera patxada zuen. Patxada zuen rekonciliatzen, edo bestean berradizkidatzen. Bueno. Amaz da errizaz. Beste relazio batzuk, beste gente bat, eta gero betikoik.